bigarren, orezko txandan, bigarren sailkapen orokorrean. Helburua bandera zen, baina bigarren helburu bezala bigarren geratzea eta lortu duzue. Oso pozik. Egia esan aste honetan oso lan onak egin ditugula eta bueno, bagerekin honen kaldera irabaztea zaila zegoela, ze azkenan aterazuz dute segundu batzuk lehen abiziko jarrandia, baina bueno, baita ere konfiantzarekin eta bagenek egun gure lana ondo egin ezkero ba, estropada bueno, txukunak egin ezakena eta egin dugu, lortu dugu bigarren postua orokorrean eta oso pozik, oso amaiera ona. Arraun gainditzea zaila zen, segundua asko alde zituelako, baina hor zendeten Orio Tolosaldea eta Donostiarra. Eta azkenik Donostiarra aurretik, beraz, helburu hori beteta eta imaginatzen dut estropadan sentsazio honekin geratu zaretela. Hori da, azkeneko estropa disfrutatu nahi genuen, estropa txukuna egin, gure maila erakutsi eta uste erakutsi dugula, eta gure maila hor dago, bigarren kontxa, oso batik garen disfrutatzena. Kalea mesedegarri izan zaizue edo arraun egin behar zen berdin-berdin? Bueno, ustut azkenean erdiko kaleetan beti biltzea bueno, ona dela eta aurreko jarrun galdia bigarren kalea eta horrein goan irugarrena eta erdiko kaleetatik beti hori. Demoraleko azken estropada izan da zuentzat eta sentsazio onarekin bukatu duzue. Datorren sasoiari begira horrela bukatzea garrantzitsua izan da zuentzat? Bai, zubidoia azkenean bueno, horrela bukatzea eta temporadari bueno, ba, bigarren kontxan egitea ez da makala eta oso gustora. Bukatzau honek ematen dizu beste indar bat urrengo demoraldiari begira eta bueno, kontentu.